Bueno, lehenengo aldia da horrelako zerbait antolatzen duzuela? Ba, igual aurkezpena moduan, bai, antzez lanetan eta, bueno, beste hainbatetan, baino aurkezpena, bai, behintzat. Eta zenbat talde aurkezten dira? Gaur lau. Eta danak hemengoak? Hemengoak. Gipuzkoarrak, bai, gonbidatua da Errioxarra. Errioxarra. Baina beste, bai, bestela ez. Gipuzkoarrak, bai. Bai, Zer nolako maila ikusi duzue? Oso ona, ikaragarri ona. Nik uste juradua lan gogorra daukala horra aukeratzeko gure azken finalista. Gutxi gora bera taldeak zenbat pertsonek osatzen dituzte? Ba, gaur kasualidaden dauden finalorde hautan bat edo bikok dira, baina bueno, egon dira beste hainbat lanetan, ba, igual 7 edo, baina gaur kasualidadez oso jende gutxi parte hartuko du. Eta zergatik deitzen zaie poltsiko antzerkiak edo? Bere formatua txikia da, hori da. Gaurko aurkezpenerako zerbait ezberdina antolatu alduzu? Bueno, desberdina ez dakit, guk sorginak bilduko gara! Kelarrea egingo dugu! Bai. Ederra montatuko dugu. Bai. Sarata handia. Guain argi gehiagi dago, baina pixkat iluntzen dueneako. Iluntzen denderean, ikusiko dugu. Berotzen jarri. Bueno, zenbagarrengo aldia da horrelako zerbait antolatzen duzuela? Ba, aurtengoan Asbineneak Zelaia 5. antzerki poltsiko lehiaketa ospatzen du, eta, bueno, exitazo, 5. aldia, ja. Zenbat talde hartzen dute parte gaurkoan? Aurten 27 apuntatu dira, eta bueno, batzuk epez kanpo apuntatu ziren, beraz ez ziren sartu. 27 urtez urte juten da handitzen kopurua, lehenengo 4 klasifikatorietan 7 talde astero, desente, eta goin erdifinaletan 4 talde daude ostiralero. Zenbat antzerki ikusi ahal izango ditugu gaur? Gaur 4 antzerki talde, bai, hori da 4. Eta Ez pixkanaka jundie, bueno, ja semifinaleta iritsi gea, eta, bueno, ja gatu diena ja die 4. Eta gaur pasako die ja finalea, izango liake bai publikotikan eta bai epaimaiak aukeratuta 2 pasako dira gaurtiken. Eta talde gutxi gora bera zenbat pertsonek osatzen dituzte? Ba, bueno, gaur adibidez, badaude batzuk individualak dira, beste batzuk bikotek, baino apuntatu dira ere beste talde batzuk, 7 partaidekin, 6 partaidekin, orain dela urte pare bat egon Zumarrako jubilatuk adibidez 12 bat eszenan egon ziren, denetatik ikusten da, nola baldintza bakarra da denbora kopurua ez 8 edo 8 minutu gutxienez, 15 minutu gehienez. Beraz, teknika libre denez, kopurua bai, denetatik ikusten da. Orduan, hortik dator poltsiko antzerki izena edo? Hoi da, bai, pixka bat hori mozketa hori. Ba, pixka bat hori pentsatu zen, ba, bueno, nola batxe, bueno, forma eman honei, antzerkiakin zer ikusi, zerbait komikoa, eta, bueno, azkenen bueltak eman da, sortu zen antzerki poltsiko lehiaketa. Eta oso ondo da, ozatik, aurten, bueno, lehengo urteetan da aurten ebaita, ja, jende gaztea ikusten da, politia izatea, zete, bueno, helburu bat zen, bueno, ikustea pixkat, ba, jende gazten kezkak edo nondik, ba, ze, beti antzerkiakin, bueno, ba, transmisioi dago. Eta bai, gozada bada ikustea, ekartzaitue proposamena oso interesgarrik eta plazer bada ikustea urtero, maila geota altugoa da. Egia esan daude lehiakete batzuk hasierati daudenak, aurten baita etorti, bueno, hortzaka lehengo ostiraren, gaur daude hortzaka baita 2 neska, lehengo urten da baita, bueno, kaina esente eman zuen, eta aurten baita etorri die prepatuta, fuerte. Eta bueno, gokin ikusteko danak, 4 taldek. Esan digute gaurkoan ere Logroñotik etorri dela gonbidatu berezi bat, ez? Bai, astero jartzen dugu artista gonbidatu bat, atsedenaldi baino lehen aktuatzeko, eta bai bukaeran epaian botuk eta kontatzen daudenean, asaltzen da artista gonbidatu bat, eta gaurkoa izango da Diego Calabia Logroñotik, magua oso ona, Tolosan egon da aktuatzen, goen dela urte bat, uztailan egon zen aktuatzen, Amarozko antzerki astean bai pare bat aldiz egon da aktuatzen, beraz ezaguna da, eta bera proposatu zuen, ni jun nahi dut, eta azkenean erdi final batean parte hartuko du. Eta gaurkoan zuek ez alduzue parte hartzen? Bueno, gaurkoa, beste aldetikan parte hartzen dugu, aktibo gaude, ikusteko irrikitan, eta dena ondo eta dadin, eta artista guztiko ondotea, ja aurkia faltzeagoaz, eta dena prest.